nik laburtzeko gaurko jardunaldia esanen nuke hemendik ateratzen dudan ondorioa edo inpresioa izan dela batetik naiz eta gauzak ez uste bezain ongi atera molak legea deitzen dugun horrekin epaia etorri zelako gero nolabait hori azpitik moztera, hala ere hemen itxaropena ikusi dela eta gogoa aurrera segitzeko eta burruka horretan hizkuntzaren aldeko lege hobea erdietzteko giroa badela. Horretan segitu nahi dugula. Esan da bestetik, elkarrekin ikustu behin eta berriz errepikatu den idea izan dela, elkarrekin ari behar dugula. Elkarrekin Euskal Herrian arlo desberdinetan edo alor desberdinetan ari garen taldeak. Izan irakaskuntza edo izan hemen edabideak eta atera dira, hautetsiak beren aldetik egin beharra egiteko hori elkarrekin arlo desberdinetakoak eta elkarrekin hizkuntza gutxituak, Frantzian dauden hizkuntza gutxituak. Uste dut Molak jaunak esan duela, gutxiengoak batuz gehiengoa gara. Eta nik uste dut idea hori hartu behar dugula gogoan. Nik bi hauek bat itxaropena badugula, borrokarako gogoa badugula, eta bestetik elkarrekin ari beharra dugula. Eta azkenik, esan eruke, jarduna eskerrak emateko unea dela uste dut, jardunaldiaren antolaketan batean aritu izan gara Euskal Konfederazioarekin eta benetan eskertu nahi dut, ez delako lehenbiziko aldia hau egiten duguna, ja bigarrena dugu elkarrekin jardunaldia antolatzen, eta espero dut hirugarren bat ere izanen dela, eta berriz ere ariko garela horretan. Eskerrek eman nahi dizkiot, eraberean, Baionako herriko etxeari, utzi digun sala honengatik beste, eskerrak alaber, izlari izan zareten guztiei. Handik eta mendik etorririk, zuen gogoeta eta iritziak gure artera ekartzeagatik. Batzuk kilometro franko egin eta gero gainera. Aurkezlei ere eskerrik asko. Itzultze lanetan gogor aritu zaretenei zinez eskerrak. Eta dena ongi joan zedin soinuaz arduratu zareten teknikariei eta nola ez, zuei denei, ona hurbildu zaretenei eta streaming bidez jarraitu gaitu zuenei. Eskerrak sustapen batzordeko kide guztiei ere, hau antolatzen lagundu digutelako. Espero dezagun, berriz ere, Euskal Konfederazioekin esan bezala izanen dugula aukera beste jardunaldi bat antolatzeko, eta besterik ez, asteburu ona izan dezazuela guztiok. Eta hementxe ematen dugu hau bukatuta.